Kaixo eta ongi etorriak magazinera. Gaur asteazkena da, abuztuak 17 eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin, Elizondoko zaharretxeko langilekin egonen gara ikusteko haien egoera momentu honetan zer nolakoa den eta zer aldarrikatzen duten, eta ondotik eskabidean taldeko bikiderekin egonen gara, Irizar Zikina atera duten azkeneko CD horren berri kontu kontari aritzeko. Baina az gaitezen, lehenik eta behin betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Abuztuaren 17an 1850 urtean, Jose de San Martín, argentinar militarra eta Ameriketako askatzaileetako bat hil zen. 1908an lehen aldiz marrazki bizidunetako film bat eman zuten. 30. urtean monarkiaren aurkako talde ezberdinek Donostiako ituna sinatu zuten Bigarren Errepublika ezartzeko xedean. Eta azkenik 1987ko abuztuaren 17an Spandauko espetxean Rudolf Hess hil zen, azken buruzagi nazietako bat eta 20 urte baino gehiago preso egon zen bakarra. Ea zer dagoen agendan. Asteazkenean, 7etan, Ezpeletako jauregiko patioan, Zoro gaitezen, txirrimirri eta txiribiton, pailazo antzerkia egonen da. Eta hortziralean, Baserriko porrusalda, bapatean, zirkua, 7etan burlatan. Deskribapenean dioenez, kozinatzen dugun eran jaten dugu, maitatzen dugun eran kozinatu, eta kozinatzen dugun moduan maitatu. Larun batean berriz, 12etan herri kirolak Oteitzako festen egitarauaren barruan, Berriozar herri kirol taldearen erakustaldia egonen da. Eta igandean, jolasak egonen dira, Iruñe herrian zehar, Altxorraren bila multiabentura 12etan. Eta azkenik, Barainenen, Bioletak bakearen alde ikastaroa. Goazen egunkarian azalekin, Diario de Notizias lerroburu nagusian, Nafarroak eskulan eskasia izango du 10 urtean 70.000 erretiro ordezkatzeko. Argazki handi batean, Pilongo entzierroko irudiak eta izenburuan, Pilongo entzierro berezia. Eta Tafaiakoari dagokionez, Gorrion bakarrik geratu da eta Tafaian bigarren entzierro arriskutsu baten protagonista izan da. Beste berri batzuetan, Osasunako begirale bat atxilotu dute adingabei ustez sexu abusuak egiteagatik. Eta Elon Musk Twitterren Manchester United erostera noa. Azkenik, Enrique Mayari dagokionez, Maya Ayuso bezala ez dugu argiztapen apaingarria kenduko, ez dugu egingo. Diario de Navarran lerroburu nagusian, parke eolikoek elektrizitatearen eren bat baino gehiago sortzen duten Nafarroan. Iazko marka historikoa 136,8koa izan zen. Argazkian ere, behiak korrikalari bat jo du, 2 gizon eta emakume bat babesten diren tokian. Izenburuan, Pilonen kaosa, 3. entzierroa adarkatu batekin eta amildegira eroritako 2 mutil eta behi batekin amaitzen da. Beste berri batean, Nafarroako egoitza bat kondenatu dute deshidratazioak eragindako heriotza batengatik. Zentroak 100.000 euroko kalte ordaina eman beharko dio familiari zabarkeriaz jokatzeagatik. Gara egunkarian, EAEko auzitegi nagusiak baliogabetu egin du Irungo udaltzaingoa izateko euskara eskatzea. 12 lanpostuetarako ezarritako hizkuntza eskakizunak bertan behera uzten ditu diskriminatzaileak direla uste baitu. Behatokiak azpimarratu zuenez langile elebidunak dira herritar guztiei zerbitzua eman diezaketenak. Epaia politikoa da, juridikoa baino gehiago, kontseiluak adierazi duenez. Argazkian, kamila bat eta medikuak eta izenburuan, Osakidetzan ospitaleratutako gehienek 60 urte baino gutxiago dituzte. Berri gehiagotan, bideoak bideo, desokuparekin bat egin izana ukatu du Erkorekak. Eta azkenik bertze berri batean, bihar hasiko da buruz burukoa, txapeldunik eta publikorik gabe. Berria egunkarian, lerroburuan, adingabe bat babestu zuten 2 feminista ikertzen ari dira, desobedentzia egotzita. Ertzaintzak salatu du Algortan ziztatutako neska bat artatzea oztopatu zietela. Mugimendu feministak azaldu du adingabea artatu zutenek ertzaintzarekin eta larrialdi zerbitzuekin adostu zutela nola jokatu.
Argazkian, mugimendu feministaren kontzentrazio bat eta izenburuan, erasoen gainetik jaia. Bilboko konpartsek erasoen aurkako protokoloa finkatu dute eta aste nagusia defendatzera deitu dute, berdintasunezko jaigune inklusibo bat eraikiz. Berri gehiagotan, karbono isuriak kasik pandemia aurreko mailan dira Europako batasunean, aurtengo lehen lauhilekoan 6% handitu dira isuriak, eta soilik Norvegiak eta Finlandiak lortu dute gutxiago kutsatzea. Bukatzeko Euskal Herria Irratia, berri nagusian, adarkadak Nafarroako eskuinean. Bigarren berri batean, Tafalleko jaietan 3 emakumeri egindako ziztadak ikertzen ari da foruzaingoa. Azkenik, karbono dioxidoa xurgatzeko udal proiektuak aitortzen dituen konpenso zigilua jaso du Iruñeak. Eta zaintza sektoreak toki ongitzetan protestan, greban daude. Zaintza krisiaz ere solasten da, pandemian areagotu izan den krisia, eta baztanen kasuan ere modu horietan ere protestan ari dira, zaintza sektoreko emakumeak, batez ere, 03 ziklokoak, Benito Meñiz zentrokoak, eta baita ere zaharretxekoak, Joaquin Diarte zentroko langilek ere, protestan, greban daude aspalditik. Eta, hain zuzen ere, horretarako gaur zorionez, zaharretxeko 2 langile ditugu hemen xaloan, pixkat kontatzeko zein den haien egoera eta zer den aldarrikatzen dena eta ikusten dutena. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Izaskun Iriarte eta Sara Festa erran bezala, bertako langileak. Erran duzuen bezala, inbertzetan, Izaskun, egoiliarren egoera eta baldintzak ez dire egunenak, seguraski, eta langileenak ere, zer pixket hortik datuzte zuen kexak, langileekin hasi, zein da pixket zuen egoera, zein da? Gure egoera, hitz batean netako biziraupena. Kaotikoa, bakardadea eta ezintasuna. Da ez dakigu ja nola lanik egin, ja gaude gaizki, deskontrol bat, dena antolatu gabe, dena tarrapataka. Biziraupena erraten duzu, azkenean... Biziraupena, zeta, kitu daia gaurko jornada eta gaude bizirik, atera da lana. Sensazio hori da. Egunez egun, ez? Egunez egun, hala da, bai. Eta egoiliarren egoera ere antzeko zerbait da, Sara? Bai, langileak ez gaude ongi, orduan xarrek ezin dira ere ez ongi egon. Bai, egunetik egunera makurrago. Bai, oin bertan bada residenzien 20 piko persona bajan eta horrek erten du ze situazioetan gauden, gaizki. Azkenean, erten duzuen bezala ez, zaintzailek ez baldin badaude ongi. Xarrek ere ezin dira ongi. Hainbertzetan erraten duzuen bezala, azkenean ez da bakarrik zuen baldintzen langile bezala zuen egoeraren aldarrikapena, eta hezkuntzan bezala, irakasleak ez baldin badaude ongi, ikasleek hezkuntza ona, zaharretxean langileak ez badaude ongi, saiatzen da bezala dena ongi egiten, baina... Gu gure lana ongi nahi dugu, baina ezin da, guk ez dugu eskatzen deus ere ekonomikoki, behar duguna da laguntza etxea antolatzeko. Zetaz, ja, dago dena, dena hankaz goiti dago etxea. Dago deus ere antolatuta. Kontatuko diguzu, pixkatu, zertan den egoera hori. Hala ere, hain zuzen ere, zuen borrokan esker, zapi horiek lortu zenuten nolabetiko hitzarmen bat, ez edo hitzarmenerako akordioa enpresarekin. Zer gertatu da hitzarmen horrekin, zaskun? Sinatu zen konbenioa eta konten gaude. Alde hortatik behin-pin konten gaude. Hauniz kostataz eta izan dire 2018 uste dut sinatu zela azken konbenioa, berriro sinatu bat zen eta borroka luze bat izan da. Luze eta gogorra, baina azkenean, lortu da eta pixkoto egin dugu. Hobetu ditu? Baldintza, alde hortatik hobe. Zertan ekarri du
zertan, pues gure bajak lehen kobratzen ginen ez dakiz egunetik, orain lehen da biziko egunetik, portzentaje gehiago, aurten gaude, 80, orain gaude, 80, ai nola, egunekoa, datorren urtean 85 eta hurrengoan 80. Bai, baldintza batzuk bai, ongi datena, bai. Bera, Sara, borrokak merezi du. Bai, hobetu dugu. Bai. Eta eskertzen dugu handiz komiteak egin den lanai. Eta langileak elkartu garela, bai, konsegitzeko. Hala ere, hitzarmenak ekarriko hobekuntza batzuk, baina hala ere, egoera segitzen duzaten pixket prekarioa, ezta? Bai. Eske egunetik egunera, makurra garten dugu personal falta, auxiliarrak, enfermerak, ez dire kubritzen puestoak, orduan, bai, konsegitu dugu gozua, baina aiga txartzen handiz bertze gauzetan. Bai, lan aldetik aixo perrago, gero eta perrago gaude. Bai. Han ez da inor, bakarri gaude. Bai. Ere eraginen du, akaso landa eremuan kokatuta egotea horrek aldatzen du nolabait ere, akaso langileak lortzeko, ez dakit, igual zailagoa da, ez dakit ez, zaharretxerako langileak lortzea zailagoa igual, pues ez dakit, jendeak ez duelako nahi etorri landa eremura, posible da? Bueno, bai denetik, baina ne ustez gehien baden langileak ez delako zaintzen. Ez dute langilerik zaintzen, orduan jendea onditzeroa iguan da, zerbait hobea, arpatzera, bai. Hoixen da, landa eremura joan behar baldin bazara eta gainera baldintzak ez badire sobera honak. Erraz ez dire sartzen hor lanean, bai. Eta egoiliarren egoera pixket guk hobe ulertzeko ez dakite izaskun kontatzen aldi guzun, ez dakit nola da egun bat, han zaharretxean egoiliarrei, hor zaharrei dagokienez, ez dakit, ze arazo izaten dituzte, zertara ez zarete iristen? Pues egun kaotikoa, ez dakizu zerpatu bat duzun. Igual ikusten duzun norbait eta da berria etortzen dela ingreso bat zure plantara eta ez datzu inor ere abizetu, ez duzu erizaina, ez dugu erizainak, orduan behar duzu zure lana, gehi erizainanea, deitu larrialde balin bada larrialde bat, ez dugu inongo daturik, pues behar dire, tal nombre, apellidos, zer du emakume hau, o gizon hau, da dena tarrapataka. Eta haiek pasten zaiete goz bera, edut, etortza enfermera, bakize, eta ez dago ez enfermerik, ez dago, ezin dugu lagundu. Haiek ere kexatzen dire? Bai, hau nitz. Bai. Gure plantan gehiena ongi daudete burutik eta gehiena bai kexatzen dire. Nabaritzen, sumatzen dute. Bai, sumatzen dute. Zerbait arraroa dela pasten gero eta okerrago dagoela etxea. Bai. Karo, gainera, pentsatzen dut, beti izan dire, ez dakit, lan invisibilizatuak, zaintzarenak, eta ere ez dugu gehiegi ulertzen, baina niri etortzen zait burura, ja batek bere etxean adineko persona bat izateak ekartzen baditu lan eta burua uste handit, ere plazerrak nola ez, baina bai ekartzen ditu, ez dakit, kezkak behar diozu arreta handitz eman, ez dut pentsatu nahi hor baden jende kopuruarekin, ez? Ez dakit, langile bakoitzeko gutxi gora bera erraten aldi guztu, ez dakit, zenbat pertsona zaintza tokatzen altzaizuen edo, guk ideia bat egiteko? Por ejemplo, gure plantan badire, zenbat, 80? 80 persona. Eta txaletan gaude bide. Eta txaldez egoten gara bi auxiliar. Bai. Gehienak dire baliduak, ez? Baina baliduak ere bai eritzen dire, botatzen dire, eta hoi ez dute kontuen hartzen. Gusten dute, cada trabajador, tanto residente, eta punto, eta ongi daudetena zepazten da. Nor atenditzen dira. Ez que, hoi ez dute gusten. Eta pasten da, izaten dire epidemia de no seke, que si berriro COVID, que si gripes, hoi pasten da, eta, klaro, ezin da. Beraien hitza da beti hartzen dute, que llegamos al ratio eta listo. Bai, beraien dako da, zegen baki kopuru hori betetzia eta listo. Legalki, ez? Sinatu alizaten horret ere. Baina gero ere adierazgarria zen, galdetu dizuedanean, bazenuten zalantza, seguraski ere batzutan bidelako, baina batzutan ere izaten da. Ez dakit ez, kopuru horiek eta ratio horiek aldatzea. Bai. Sara, zure kasuan, zer da
ez dakit, langile bezala gehien kezkatzen datzuna, gehien estresatzen datzuna, ez dakit, ez, pentsatzen aste arte batez joan martzarela lanera, ez dakit, nola bizitzen duzu, nola Bai, sentitzen duzu? etxetik ate baino lehen ja lanera sartu eta zer harpatu behar dugun, ez? Zenbat langile egon behar garen, ja izen behar dugun erizaina, eta ja, haber pasatu behar den zerbait lanian, ezin dugula, ongin lana, ez? Ez dakigu nola, bai. Joate azkenean lanera kezkekin, ez? Kezkak. Pentsatzen zer aurkituko dut gaur, Hoxe. nola izango da Bai, gaurkoa. kezka. Eta pentsatzen dut guzti hau izaskun, COVID garaian bereziki, ez dakit, gogorra izan zela, tokia unitzetan, ez? Bai, Jakin izan bai. genuen zaharretxetako egoera prekarioa zela, hor ere azaleratu ziren, baziren baldintzak, ez, lehenago ikusten ez genituenak, eta uste dut, Elizondoko kasuen ere, Joakin Iriarte zentroan, izan zela nahiko gogorra, ez, pandemiaren Oso prozesu. gogorra izan zen, oso, bai. Izan ginen COVID haunitz, baja haunitz izan ziren, eta, bueno, berriz ere langileen esker, atera ginen dena entzinen. Osea, utzi ginen gure bizitzak borregoteko. Egon ginen ordu eta ordu eta ordu, hor langileen aldetik, arrasongi, enpresa zen agertzen, bakarrik argazki ataratzeko eta jazta. Eta gero ez dute gainera eskartzen deuz. Baina, bueno, nik nuen ez eta atratzen zaiten, eta ni bezala bertze guztiek, dire gauz batzuk momentuen atratzen zaizula. Ez? Eta ikusten duzu beharrezkoa dela. Bai. Azkenien dire gure familia bezala. Egunero zaudete gainera. Claro. Eta gu beraien dako ere, bai. Bai. Zer handi zinde, maiteakute, egunero gaude beraiekin, langile guziei, bai. Erraten alda, nolabait ere zaharretxea aitzinera ateratzen dela zuek langilek egiten duzuelako, dagokizuen lana baino gehiago. Hau da, zuek hartzen duzuelako, berez tokatzen zaizuen ardura baino gehiago. Nolabait ere zuek egingo bazenuten bakarri kontratuan jartzen duena, egoera izango zen nahiko prekarioago. Bai, hasita ja, gu gara ausiliarrak, orduan atxaldez gaude erizain gabe, edozein gauza pasatzen den ez dugu jausera egiten, orduan bai pasatuko zen, osea, zakit, nola akituko zuen jornadak. Bai, han gure lana ez digu inor antolatzen. Guk egiten dugu, barnetik atentzakuna, esen. Bai. Han enpresa bakarrik ikusten du dirua. Ez du zenbakiak. Aurten hilabete honetan irabazten dut tanto. Jazta, jageio, ez dugu behar. Ez zuzendaritza, ez gerentia, ez dugu behar. Guk atratzen gara dena antzinet. Zuzendaritzari gabekoa, ez? Nolabait ere kexatzen zareten bertze gauza larrietako bat da, ez dagoela batez ere antolakuntzarik, ez? Ez dagoela ordenik. Suposatzen da badela zuzendari bat, baino batez ere hori, ez? Kaotikoa dela eta ez dagoela... Langileak eta sekretariak egiten duen lana dela direkzioan, bueno, eta gero harrerako langileak ere bai. Handiz laguntzen dutela, eta sobera aguantatzen dutela, bai. Zen nola ez gauden ongi, orduan langileak ere bai gaude tensio batean, eta, bai, aguantatzen digute dena. Hori ere gero transmitituko dela gainera, pentsatzen dut, egoiliarra ikasunetan. Ez dakit gai izango zineten, izaskun Sara, labur biltzeko nola baitere zein diren gaur egun zuen aldarrikapen nagusiak. Nola, aldake? Aldarrikapen. Zer den, ez dakit, eskatzen duzuena gaur egun, nola baitere erraten. Antolakuntza, organizatzea gure lana, eta norbait dezentia izatea residentzia ongi emateko. Norbait enpresa badarratik, eta antolatzea eta horrela zen da. Osea, hau ez da lan egitea. Behar dena da, norbait horregotea, baina bere objektiboa ez dela dirue irabaztia bakarrik. Osea, xarrak zaindu eta langileak eta denak, bai. Eta, adibidez, hobekuntzarik zuen lan kontratuan ere eskatzen duzue, ez dakit, toki handizetan eskatzen nahi dire, adibidez, soldata IPC-aren arabera igotzea, horako kontuak. Bai, hoi konbenioan lortu ginen, ez dena IPC goratu den guzti, baina, bai. Hortik, ez du eskatzen deuz ere ekonomikoki, ez. Antolaketa. Antolaketa da norbait entzutia guri eta erakustia zera iren gertatzen zarretxe hortan. Zertaz, ez dugu ere izanik,
familiarrak ere bai, eta la enfermera, no hai. Nola esplikatzen dut? Badu emakume bat, buruko min bat, atxaldeko 4etan. Pues urrengo eguneraino ezin du hartu parazetamol bat, eta guk ezin dugu eman ezer. Claro. Eta zure etxen baduzu buruko mine bat, hartzen duzu parazetamol, eta listo. Hor, norman barria parazetamola bat, ez dakigu den alergika, ez dugu deus ere informaziorik hartzen alduen ezin duen hartu, eta gu ez gara inoa emateko. Claro, eta da nahiko egoera gaiztoa, injusto. Aidiren ordaintzekin, injusto. Osea, ez izatean norbait, hartzen alduzu hau, o 6 guatzera, guk gertan aldu, 6 guatzera, o prestatuka mamile bat, bai, baina medikazioan aldetik guk ezin dugu egin ezer. Ez da lehenbizko aldie tokatu zaikula, norbait eritu, xar bat, eta Iruñera bialdi barra besto, ez da enfermeraik, bakarrik auxiliarrak, eta direkzionez ez dago inor. Sekretarian ere ez dagolako porretan obesto. Orduan, gu gara deitzen duena 112ra, eta handik eskatzen digute xarren datuak. Ja bigarren apellidoa ez dakigu eskatzen digutelaik. Ez den medikazio hartzen duelaik, ere ez. Orduan, desastre gutxa. Eta gainera, 112aren zerbitzoi ez dela larrialditakoa, nolabaitek, ez dakit, kolapsatzen edo erabiltzen zerbitzu bat, printzipioz dela bertze gauza batzuen dako, ez? Eta nolabaitere, enpresak egin barko zuen lana externalizatzen da, ez? Ez duzu deitu bat, 112ra parazetamola bat, erteko abe ematen aldiozun edo ez. Deitzen duzu, gusten duzulik zu, dagoela izaten dela aldela pixke larriago. Baina, hortxe ahorratzen dire, enfermeran. Bai, ez atxaldez, ez gauez. Eta guzti hau erraterakoan antolakuntzan badiren arazoak, ez, erizainarekin eta bar, ez dakit, zuzendaritzaren partez, ze erantzun jasotzen duzu edo zer da erraten dutena, ze harreman dago? Ez gateko kejatzera. Ez daudetela administrazioko emakume, ez dagoela hortako eta noa gaten naiz. Herriko zapata den dara? Ertera ze arazoa badugun gure plantan, o ze arazoa badiren etxean? Noa gaten naiz. Eta bueltatzeko erteko gure, ez dagoela langileek, eta bueltatzeko erteko gure langile bajakin dagoena, bueltatzeko lanera. Animatzeko. Animatzeko. Osea, hori da bere haien erantzuna. Osea, normala da hori? Eta erranen dute ere bai, bertzetik ez dagoela sosik, ez? Hori izanen da haiek erraten dutena. Ez, bai momentuz ez dute hartzen hori. Baina beti dagozten negarrez. Bai. Edo zein gauza... Esto da negarrez ez dela diruik. Orain, negarrez ez dela jendik lana egiteko. Tarren ginen, ez ekarri jendia ezkarri residente gehi, balimozu langile ahi zaintzeko, ezkarri nola ez dut karri bar? Az balimozu langile, nola zaindu behar duzu? Oentxe bertan, gerenteak, gihartako ez daki jauz egiten. Orduan, hartu dute asistenta sozial bat, jornada. Bai, jornada erdi bat, betetzeko etxea, eta horrengo gerente berria ez dakiten lan hori. Orduan, nahi gara ordaintzen 2 soldata gehiago. Batze soldata bat. Enpresaz, por cierto, ez gara solastu, ez dakit, ezagutzen aldugun enpresa zein den, pentsatzut zaharretxe gehiagoa dituela Nafarroatik barna. Bai, EIDE Innovación, badu Naski Peraltan, Zizurren? Zizur, eta nun zen, San Martín de Uns. San Martín bazuen orai ez dakit, segitzen dena ez. Nola, baitere zerbitzu horiek eskaintzen dituen enpresa bat, ez? Bai. Baitola tokia hunditzetan, beraz, ez dakit nola erran, enpresa bat azkenean, ez? Enpresa, tokiko bai. zaharretxe bat. Bai. Eta hain zuzen ere, pixket kexa hauek direla eta, badirudi ez, baztango udalak hartuko dola bere kargu zaharretxea, hemendik urte pare batera. Ez dakit hau berri hona da, ez da? Bai. Ja pensatzen bakarrik beren objektibo ez dela izango benefizio ekonomikoa, izango dela xarrak ongi zaindu eta langileak eta berri ona, bai. Eta gero gainera, zaharretxea beren kargu hartu eta badut uste egin behar dutela hor azpiegituretan aldaketa batzuk, ez, reforma batzuk. Bai. Eta, nola baitere, zaharretxearen egoera bera ere hobetuko da.
Naiz eta akaso egoiliar kopurua jaitsi beharko den, hori ekarriko du? Bai, baina eske ez dago tokirik. Oraingo gela dire oso txikia sartuta hartzen duzu grua ez dire sartzen, osea, ez. Biharrezkoa da, biharrezkoa, bai. Bueno, oraingo residentek ere bai, haunitze kanpokoak dire. Ez dire bertakoak. Enpresa hau hartzen du edozein. Osea, igual zaio ze kondizionetan, claro, azkenean gure residentzia aire bihurtzen psikiatriko batean. Lehen zen baziren batzu, baina eskoraiak gero da gehiago. Claro. Eta daudete dena nasita. Psikiatrikoan egon barri direnak, residente buruekin ongi daudetenak, eta, claro, kejatzen dire, baina ez dut ulertzen, baina zer da hau? Claro. Ez dago prestatuta zarretxe hau. Han daudete denak, psikiatrikoak eta ongi daudetenak dena nasita. Claro, eta pentsatzen zu zaharretxean baldin bazaude hor residente moduan ere, bueno, ez dakit ez. Nahi duzu lasaitasuna. Gogorra izan barra duela ere ikustea, jende aztuzuna zautzen, gora txarrean dago. Kasu zaude zure guatxean sartuta eta tortzen zaizu gizon bat zure kuartora. Tarekitzen datzu armario. Hoi, claro, haiek ez dut ulertzen. Hori ez dagoela ongi. Claro. Hoi da organizazio falta eta... Ez dago prestatuta, ez dago prestatu, bez. Eta ez da lehenesten ere baztangoak izatea, baztango zaharrek izatea beren tokia hor? Hala izan barko zen, baina, bueno, hori ez da gertatzen. Horai ekartzen dute alde guztiek. Baina, berzenaz orduan ez dire batze guztiek betetzen, orduan hartzen dute edozein tokirik. Edozein kasutan, bueno, eramaten duzu erran bezala borrokan ja, denbora dexente, zapi laranjo horiekin erraten genuen bezala. Bueno, ez dakit, hor, izan ditu bere emaitzak erraten genuen bezala, ez? Konbenioa adibidez hobetu da, udalak kargu hartuko du. Ez dakit, langileen artean sumatzen duzue batasuna, zuek sumatzen duzue badagola, ez dakit, kohesio bat, ahots bat, kexatzen dena. Bai. Gehien bat, bai. Nahiko elkartuta gaudete, bueno, beti bada ez, baina toki guztietan bezala, baina nahiko elkartuta. Bai, denak badugu objektibo berdina, dena hobetzea, hasi. Bueno, orai bai egie da, ja, ambiente dagoela pixket, gaude denak ja... Tensioa handiz. Bai. Orduan, bai. Tentsioa nekatuta. Ezintasun hau, eske... Impotentzia. Bai. Eta gero ere, akaso, ez dakit, beldurra, ez? Borrokak izat beti ematen du beldur pixka bat, azkenean ez, ze erantzun izango duzun gero enpresen aldetik, akaso ez legala, baina gero bakigu batzutan joko zikinak egiten direla. Ez dakit, beldurra duzu zentzu horretan zer erantzun ematen alduen gero enpresa? Claro, eske hau enpresa handi bat da. Eta gu gara langileak, toki guztietan langileak beti izaten du beldurrak, ez? Bai. Eta, bueno, pues igual gaur gaude hemen solasten eta bihar gaude zaratanik kanpo. Posible da. Posible da, baiz, eta zau ez da zaiete deus ere gustatiko. Bueno, bihar kanpoan egongo bazineten nahiko argia izango zen zergatik. Zagi xaloan badugun alako erreperkusioa, baina bueno. En fin, bueno, hoixen pixketez, nola den, egoera, honek ematen du behin erraten genuen bezala, ez egiteko erreportai oso bat, ordu pare bateko ulertzeko eta ikusteko barnetik nola den, ez? Eske badire gauza honitz. Gauza honitz badire, pentsatze dut batzuk ere kontatu ezin direnak, seguraski. Haunitz. Hala ere eskatuko datzuet gaurko elkarrizketa motz hau esteko. Zergatik iduritzen zaizuen dela garrantzitsua, nola baitere jendarteak, ez? Bastandarre kasu honetan, borroka honi ere bere babesa ematea, ez? Zergatik da garrantzitsua zaharretxea babestea. Erran nahi dut, erraten genuen bezala, baunditzetan zaintza lanak invisibilizatuak izan direla, ez zaila ematen hainbertze garrantzia, ez? Gauza bat da mediku bat, horrek ez, badu estima handia, badu prestigioa, baino zaharretxean aritzen den erizain batek, bueno, ez du hainbertzeko, ez? Pixket alboratzen da. Zergatik da garrantzitsua zaharretxe duinak izatea. Bai, zaharretxea baztango ongizate bat delako, handiz jende baztangoak gaude hor lanian, edo zein xarre bai familikoak edo lagunak edo egoten aldire hor. Igual gu ere bai ez dakigu ze pasatuko den. Bai, orduan arras garrantzitsue. Ongi zaintzia eta bai. Beraz, gaur zaindu behar da, bihar ere gu ere horregoten algarelako, eta gure inguruko edozen persona horretan hauten aldelako, ez? Bai, eta zaindu behar da langileak ere, bai, ez? Eta gu gauda hor egunero.
ezin duzu gaur bat, bihar bertze bat, osea, haiendako ere bai ez da ona. Eta hartzen dute referentzia norbaitekin, osea, gu azkenean gara familia bezala haiendako. Eta gaur etortzen da bat, hau nor da, hau orai, ez dakite nola duzu izena, osea, bai, nabaritzen dute. Beraien nabaritzen dute handitz. Bai. Jende handiz langileak aldatzen direla, eta afektatzen dira handitz. Bai, txarrera. Gure anai bat egunero aldatuko balitz bezala, ez? Eta medikoa etortzen da, ikusten datzu, eta jaten da, gu gaude hor, egunero eta 7 ordu eta hurrengo egunean bertze 7, egunero gaude haiekin. Hortxen, erramezala, Joakin Iriarte Elizondoko Zaharretxeko langileak, gure zaintzaileak, borrokan, aspalditik, lan baldintza horieko betzeko, bai beraien baldintzak eta batez ere egoiliarren baldintzak ere hobetzeko. Mil esker, Izaskun eta Sara gurean kontatzeagatik, eta ikusiko da zer moduz joaten den aurrera begira borroka. Bale, esker mila. Baina esker mila. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur giro nahasia eta ezegonkorra espero dugu, batez ere arratsalde gauean. Goizean zaparradaren bat, edo beste bota dezake, batez ere Kantauri isurialdean, baina ostarteak ere zabalduko dira bereziki hegoaldean. Egunak aurrera egin ahala ezegonkortasuna areagotuz joango da eta hortaz arratsaldean zaparradak botatzeko probabilitatea handiagoa izango da. Arratsalde gau partean zaparradak trumoitsuak eta mardulak izan daitezke batez ere Kantauri isurialdean. Mendebal eta ipar mendebaldeko haizea ibiliko da egunaren bigarren partean zakarrago. Temperatura maksimoek behera egingo dute batez ere barnealdean. Hortzegunean euria ugaria izango da batez ere Kantauri isurialdean. Egunaren lehen zatian zaparrada mardulak botako ditu eta ekaitzak ere izan daitezke batez ere ipar partean. Horrekin batera, mendebaldeko haizea bizi ibiliko da eta giro freskoa nagusituko da. Arratsaldeak aurrera egin ahala, zaparradak gero eta ahulagoak eta urriagoak izango dira Kantauri isurialdearen ekialdean izan ezik. Bertan giro euritsuak gehiago iraungo du. Eta hiri zahar zikina, eskabidean otsaila martxo aldera atera zuen CDA, badire hilabete batzuk, baina ibili dira eskabideanekoak kontzertuak ematen hemen, feedback ona dakigunez, eta pixket kontu eta solasteko gaur eskabideaneko haize sekzioa dugun, ezagit haize gehiegi duten gaurkoan, pixketa hotsa larri dabil, ez da, Niko eta Martinez? Eixo bai larri, asteburua pasa, hor goratzen, oporrak pasata, eta nahiko larri gabiltza, baina hemen egoteko prest eta dena ongi azaltzeko prest. Aurpegi onarekin beraz, heldu zarete, behintzat hori aparentatzen duzu, Bai. Hori da garrantzitsuena beti. Aurpegi ona eta gogotsu, bai. Bueno, Depogesen Dirty Old Town kantuan pixket inspiratu zarete, edo behintzat hori hartu zuen lehenengo referentzia bezala, ez dakit, Inigo, zergatik hautaketa hori, zergatik Depoges? Bueno, historia pixka luzea da, laburbiltzen saiatuko gara. Egun batez, zinemara joan ginen, Depogesen Shane McGowanen dokumentala ikustera, eta, taldekide 4-5, elkartu ginela, eta momentuan izan zen, dokumentala ikusita, gustoko izan genuen, eta Imanoli bururatu zitzaion, bukaeran hori, Dirty Old Town melodia hori hartuta, erreferentziatzat, guk bertsoa egitea, eta gainera, COVID-a zela eta nola egun desente eman genituen etxean sartuta eta Iruñean asko maite dugun arren mania pixka bat ere hartu genion hiriari, hortaz hiri zahar zikina eta Depogesen arteko lotura hori, eta nik uste hori izan zirela bi ardatzak albumari izena emateko. Beraz, Zen azkenean ohituta gaude gu astebururo hemendik hara egotea, jendea ezagutzea, jende ezberdinarekin egotera. Eta pandemia helduta, etxean, gero etxetik kanpo baina Iruñean, eta izan zen nola, pixkat orokortu zuen izena. hasi zineten fijatzen pixket irian eta... Iria berez oso polita da. Beñatekin ninuenean hori, esan nion, Iruña está to guapo berez, ez? Baina Iruñanen
ezakit kontestua edo dena, Irizartzikina. Hiri zahar ederra ere izaten altzen, ez? Bai. Baitere. Orain jarri aldiozu, edo herri, ez, depende nongoa zaren, herri zahar, ezakit. Daude egiteko Iruñerri mila gauza zahar hori da, mila gauza. Eta errandu zen bezala, pixkat COVID garaian, ez dakit, grabatutako edo pentsatutako kantak dire behintzat, Niko? Ideiak behintzat bai, ez? Edo gusetitzen duguna seguraskian agertu zen. Gero diskaren konposaketa garaia, etzen izan COVID garaian, ja nahiko libre geunden, ezta? Bai, ezin ginen. Baina bai zer ikusia dutela, bai letrek, bai musikak, COVID garaian gertatu zenarekin. Pero bueno, ezinezkoa da hortik aldentzea, 2 urte kendu dizkigutelako gure bizitzan, eta azkenen pentsatzeko eta. Pero bueno, ez dakit zer ikusi handia izanen duen COVID-ak diskan, baina behintzat pentsatzeko, bai. Hor garatutako ideiak egontzen denbora, horretarako, behintzat COVID garaian. Eta gero, azalan ere erabili duzu, pixket, igual ez gaude hain ohituak zuen zedetan olako azalak ikustera, kasu honetaz, pixket, bertzaiak kasu estetika batekin, ez hain ez dakit rigizalea, ez, azala bera. Bueno, hor, nolabait, ideiak eta hori maneiatzen duena, eta hasi izaten da, bera da, zentzu horretan artistikoena eta hobekin margotzen duena eta ideiak dituena eta hori ere ez dakit nola izan zen, egun batez etorri zitzaigun bere etxeko liburu zahar batzuekin, non Iruña ez dakitzen bat mendeko argazkekin eta berak hautaketa bat egin zuen eta esan zion, beira, zer iruditzen zaizu hau eta hau lotzen badugu eta horrela pixkat, hori estetika ez da regezalea, baina iriz zaharra zenez eta pixka bat hori udaletxe agertzen zen hor, oraindik ere obraketa egiten, edo hartzai bat ardiekin Marcelo Zelaieta kalean, eta holako gauzak, ez dakit, kutsu, ez dakit, vintage edo ondi edo holako... Bai, berak bere ideia aurrera atarga zuen, eta gero hortik aurrera egin dugu dena. Ez libre, nahi badu egin, pues aurrera. Ona baldin bada eta funtzionatzen baldin badu aurrera egin dezala, nahi duena. Bai, eta gero estetika horrekin jarraitu izan dugu, zen YouTubera eta gauza horiek abesteak igotzeko beti da argazki bat zerikusia duena abestiarekin, argazkia abestiarekin, eta ni hasieran enuen hainbeste ikusten, baina behin ikusita pilat gustatu zait. Bueno, beraz, konten horrekin ere bai. Hiri zaharra, beraz, erraten duguna, baina hiri zaharran, ez dakit, kantu berriak, doinu berriak, freskoak. Nigo, zer mozkoa izan da erantzuna zuen ustez feedbacka jendearen partetik? Erantzuna oso ona, bueno, bai, estudioan abesteak entzuten dituzunean, esatezu, hau igual jita izan daiteke, agian hau ez dakit, Nafarroan gustatuko zaie, Gipuzkoan agian ere, Bizkaian Araba, beti pentsatzezu ez dakit publikoan, eta beti ere ez gaztei agian zer gustatuko zaien, helduagoi. Ez dakit, abantaila dugu, hori, egiten ditugun abestiak entzuteko modukoak direla, dantzagarriak, eta edozein gune edo girotan aproposak direnak, ez? Txosnak arratsaldean edo gau-gauen baita ere entzuteko modukoak direnak. Etxean ere bai, lasai, bajeran... Orduan, harrera ona, ikusi dugun publikoa ere animatzen dela, kontzertuetara agertu izan dela, jende desente, eta kontxo, gu content harrerekin. Imaginatu ze trista izango litzateke harrera oso txarra. Gaizki, dena gaizki. Zango zen ja estetikari gehiagi luzatzen. Zartzikin japen, ez dakiz zer. Zartzikin txarra, ez? Ez que oso ondo. Eta gainera, gertatzen ari da gauzat, dela oso kuriosoa. Joaten ari, ez dugula ia jo Nafarroan, eta joaten garela jotzera sodupera, Gorlizera, Gipuzkoako herritara. Eta beti gerturatzen da jendeak abeste ditu abestiak. Da, ez dakit. Imaginatzen ez genuen zeo zer. Orduan, superpozik. Beti daula jendea prest, agian ez dantzatzeko baino entzuteko ere, agian besako laburutzatuta, baino kontzertuaz eta musikaz gozatzen eta hori ere eskertzen da, ez? Aukera dute alde egiteko eta gelditu egiten dira. Abesti bakoitza bukatu eta txaloak. Eta beste batzuk guk baino hobe dakizkite letrak. Eta batzutan esaten dut kontu. Ez da zaila ere, ze? Nola posible hau eta gustoko dute, ez da zaila.
hori sumatzen da CD-ak ateratzen duzunean gero publikoaren erantzuna gauzatxo horietan, ez dakite, txaloetan eta sumatzen dire hor pixket erantzunak. Nabaritzen da, jo creo, basako, nola, zuk diska berri bat ateratzen duzunean, nola material berri atera duzu, eta hor publikoak erabakitzen du material guztia, aurreko material guztiaren, dagoen guztiatik, zein geratu eta zein ez. Orduan, gertatzen da, diska berri atera, eta publikoak nola aukeratzen dituen modu batean, indirekto batean, zein dira haiek gustatzen, gehien gustatzen zaizkien abestiak, ez? Voto del público. Hori da, orduan, zuk diska berri atera, jendeak gero kontzertutan abesten ditu bai zaharrak eta bai berriak. Oso guai egon zen ikuste, gertatu zaigula nik uste lehen biziko aldiz hain esagerau, joan ginenean Bilbora adibidez, diska berria orkestera joan ginen, eta jendeak bazekizkien diska berriko abesti mordoa. Eta askoak bazekizkiten abeste, mestatzuk dantzatzen, melodiak, eta hori bai dela geroz eta jendeak gehien entzuten zaituelako. Baina egiten da una selekzio natural de abestiena. Eta normalan denbora behar duzula ere, ez letrak ikasteko eta hori izan zen momentuan. Diskatera eta aurkezpen biran, pum, bazekizkiten abesti guztiak izan zen. Ere, igual izaten alda, ez dakit, CD-ko kantak 9 kanta dire? Bai, ez esango dizut. 9 kanta, ez dakit erran, nahiko homogeneoa kalitate aldetik. Erran, batzutan, CD batzutan igual badago hit bat, ez? Eta gero kantak ez duela inorek aitzen, eta kasu honetan, ez, badirudi, ez dakit, denek badutela, ez, bere xarma, bere indarra, bizket. Ez dago igual hit bat, ez dakit, ez, mundu guztiak kantatzen duen eta bertzeak ignoratu, baizik eta, bueno, CD-a bere baitan, ez, interesgarria da, eta hori artistikoki beti da, ez, xedea. Jak ez dugun behin ere lortzen hori hita beti. Hit dugun. Baina, hasiera-hasieratik, mundu guztiak esaten ziren, eta zuetzako zein da, hamar gara, orduan, taldean, bakoitza du bere estiloa, bere abesti gustokoena ez dakiz zer, eta beti saiatzen gara pixkat orekatzen. Bideoklipak erabakitzeko. Nahi gabe ateratzen, hori da, bideoklipa zein izango den pixkat hori referentzia bezala, beti komeria. Zer batek bat esaten dut, eta adosterako denbora pila bat behar dugu. Eta hori, agian hori da gure, ez dakit, puntu indartsuetako bat. Lortzen dugun, abestiak nahiko orekatuak izatea, eta pentsa, estilo aldetik bata dagoela jota eta agian punta bat dela, eta bestea dela, ez dakit, rostedi bat, edo musika askoz, ez dakit, potenteago, indartsuagoa, eta enkajatzen du. Ikustezu hor, ordenak ere, agian ez du logika handirik, baina behinta berri zentzun eta nahiko ongi, orekatua dagoela. Hori da, bai, sentsazioa da, ez dagoela, ez dakit, betetzeko edo rellenoko kantarik, ez? Baizik eta, bueno... Azkenean nabaritzen dira ere, lehen aipatu den ari da, kontzertuetan badaude abesti batzuk jotzen ditugula eta jendeak ez duela hainbeste diska berrikoak diot. Hainbeste dantzatzen, baina normala da ere oso zaila da, zuk diska berri bat ateratzea, 9 kanta ateratzea eta 9 izatea publikoaren gustukoak. Lortu gunan ikusti izan da 6-7 kantek, bai publikoarekin beste bi, igual dira gehiago etxean entzuteko edo beste modu batean kontsumitzeko, baina bai egia dela, beti saiatzen garela hori pixkat lortzen. Ez, bitxikeri bezala, bigarren diskoan, ez genekien zea beste aukeratu como bideoklipa, beti aurten adibidez egin dugu bideoklipa aukeratzeko, bakoitzak erabakitzen zituen 3 kanta, eta lehenbiziko kantari 3 puntu, bigarrenari 2, eta azkenengoari 1. Eta puntu gehien dituenak, ingo zuen bideoklipa. Demokrazia. Eta lehenbiziko, bigarren diskan, egin genuen bideoklipa bugiari buruz, eta jita, da eskabianen jita, da betirako, ez duela, ez da bideoklipik, ez da zer. Hori da ere, nola adierazle bat, musikak beti ez duela zer audiovisuala behar, eta besti bat ona bada, ona izango dela, bideoklipatera ez, YouTubera igo edo ez, edo Spotifyera igo edo ez, abestia ona bada. Hori da. Mira, Rosaliaren despetxarekin gertatu da hori, abestietan, abestiatzegoan inonez, eta jendeak entzuten. Eta azkenan egin behar izan dio bideoklipa, sino? Bideoak ez zuen hil guztiz kanta. Claro, hori da. Gure unea da atera duzuen bideoklipa, edo zein kasutan, ez dakit inigo, zeren unea zen, ba? Bueno, gurea.
Claro, bideoklipa ikusita, eske ez dago modu berik laburbiltzeko. Garate Estudioan grabatutako diska da, eta nolabait saiatu ginen, hori, gure estudioan bizitzen ditugun abenturak eta historiotxo horiek bideo txiki horretan jasotzea. Orduan, denetarik agertzen da. Ikusi ezakezu Tasio sukaldatzen, beste batzuk kartetan jolasean, parrandan, estudioan bertan abestiak eta grabatzen. Orduan zen, nolabaiteko kolaz txiki bat, hor bizipentxo txiki horiek guztiak biltzeko. Eta, abestia hemen estudioan, gure salan grabatzen ari ginela, ez zirudien horrelako, ez dakit, zain zuenik, edo niretzako, karo, aizerik eta ez dauka, orduan, gure sekzioako abesti horrekiko pixka saiatu ginen sartzen, ez ziguten utzi, baina, orain abestea entzun da, oso potentea da eta transmititzen duena. Aizekin potenteago izango litzateke, baina? Baliteke, baina gitarraren riff hori eta jendeari pila gustatu zaio eta zuzenekoetan jotzen dutenean gu estenatokitikat gaude eta kristonen bideekin ikusita bateriak nola jotzen duen hor Antonio Kaina eta jendean nola gozatzen duen eta beti gaude hor aber hurrengoan asmatzen dugun ze orain arte izan bombazo handienekin aizuzkoan beti gaude kanpo. Orduan hori da, ez dakit, seinale bat edo talde hotzi behar dugula, Inigo. Hoi da. Enbar gara kalera. Zer gertatzen da hor haizeekin. Pentsatzot hori beti zaila dela, ez? Musikari bezala ere egitea txak pauso bat atzera eta ematea zure instrumentaren isilunea hori kostatzen du beti. Normala da ere, zen musika guztiak ez du 10 pertsonen beharrik. Abesti guztiak ez dute 10 abeslarien beharrik. Normala da, naturala da eta ez da zer pasatzen. Benetan gero esaten dugu kontzertu bitartean begira. Deskansoa. Bestea jotzea eta gu ardezakegu baso bat lasai edo... Zike ondo dago. Baso bat ziur. Bai. Niko, Garate Estudioetan grabatu duzu, okerrezpanago, nik ez dut gehiagi kontrolatzen musikaren munduaz, baina badakin nahiko, ez dakit, estudio mitikoa edo, ez dakit, behintzat musikarien artean, nolabaiteko erreferentzia duena, landetxe bat da edo, okerrezpanago, ez dakit, zer muzko esperientzia izan zen han grabatzea? Oso ona. Zen azken, da izaera diska ere grabatu genuen bertan, eta hasieran da apostu bat, zen azkenean, hori zuk esan duzun bezala da estudio bat, non... Osa, nahiko esanguratsua den estudio bat da, jende diska garrantzitsu asko grabatu dira, eta grabatzen zaituenak, azkenean, kortatun jodu, negu gorriak jodu, eta da pixkan nola guztiaren konboa, ez? Eta bestalde da super guai zen, landetxe bat da, non 10 egunez egon ginen lehenbizikoan eta laugarren diskan egon ginen 8 egunez eta lagun artean zaude. Sortzen den klima da oso erosoa eta hori grabatzeko orduan eta musika jotzeko orduan nabaritzen da pila bat. Azkenean batzuei asko kostatzen zaigu diska grabatzea musika kalitatearengatik eta ara joan eta klima inerosoa ikusita eta ineroso egonda askoz errazagoa da, dirudut Bizkaiakoa askoz errazagoa. Askoz errazagoa da grabatzea diska. Eta gero hori da esperientzia pila bat, bideoklipan lehen esan duena Martinezek, agertzen dira hainbat bizipen, beste batzuk ez dira ageri, baina gertatzen dena da oso polita eta sortzen den ez dakit klima oso erosoa. Da La Hostia. Da La Hostia. Eta La Hostia ere bai CD-an egin duzuen, pixket nahasketa ez, berezitasunetako bat da, akaso, estilo ezberdinak erabiltzen dituzuela. Akaso hori da, bertze sekretuetako bat, kanta guztiak izateko nahiko, ez, erakargarriak edo, gustora itzen duzu, anitza delako. Horietako batean, adibidez, Indar Berria kantan, Lorena eta Idoiari nahiko presentzia eman diozu, ez, ahots horiei. Ez dakit ez, eskabideanen Indar Berriare hortik dator, ez dakit, emakumei kasunetan ere ematea presentzia bat, ez? Bai, dudik gabe. Lorena, Idoia eta Claudia, batean sartu zirenetik, taldeari eman dion, hori da, indarra eta guk esaten dugu askotan erabiltzen du punch. Bilboko gure laune bezala ematen dion hori bultzada, zugarria da, ahots horiekin eta badakizu abestiak ongi funtzionatuko duela, beste sekzioekin alderatuta, agian, ez dakit. Gara berena. Teknikoki, ikusten zaie, gainera erregistroak eta nola gelditzen zaizkien ahotsak, hori da zerbait,
haiek sartu arte, lortu ezin genuena, guretzako zen posible, osea, guk egiten genituen abestiak, askoz, ez dakit, zentzu horretan sinpleagoak ziren, ahotsak eta, base ritmikoa, haizeak, melodia bat, baina orain honek aukera ematen dizu askoz gehiago jolasteko. Hor, izaera kantaren hasieran ere bai, ez? CD-aren hasieran Aukerak bilarkatu dira, ez? Osea, esponentzial dira. hori, egin dezakezu pixkan nahi duzuna, zen asko gara eta... Baina reggae abestu, soularen kutsuak sartu, eske aukerak mila. Orduan, klaro, horrek aniztasuna ematen dio, eta beste kutsu bat. Beste punts bat erraten zuen bezala. Por cierto, badakigu Klaudiak duela denbora bat utzi zuen, ez dakit, igual Iruñan edo Nafarroan egonen da, ez dakit, kantariren bat, emakumeren bat, pentsatzen, agian bilatzen ari zaretela norbait, ez dakit, esperantzarik ematen altzaion. 10 gehiegi garaia. Ez que erabaki genuen inor sartzea, horrela ongi dagoela, eta ongi moldatzen gara, eta nik uste dut azkenean oso ongi zegoela 3 abeslari neska egotea, Tarsiorekin laugarrena, baina 3rekin ere ongi moldatzen gara, eta pena bat Klaudia egatea, baina ez da behar, beste bat, gehiago. Jende gehiago mugitzeko, jende gehiago. Claro. Beraz, ilusioak itzaltzen, Niko, hemen Nafarrei. Bertze kanta beresi bat, aipatua izan dena, Sortetxeari kanta, hor pixket jota eta reggaean hasten duzue, modu bitxi eta eder batean, Salvadorren hitzekin, kanta nahiko borobila da eta hitzeko aski ederra. Ez dakit genero bat asmatu zuen, pentsatzen ari nintzen leheno, nafarrigia, eso deitzen altzaiola genero horri. Ez dakit, nola izan zen hau, jota bat eta regian hastena? Orain dago hori emoda, ez? Pixkat euskal folklorea beste estilo batuet, bai. Begira, hori egin dute... Eski arroio Fermin Muguruza da. Hori egin du talde batek orain eta egin dira kriston famosoak egiteagatik hori. Pero hori egin da beti. Nik uste, behintzat, zen dute Muguruzak sarri-sarriekin hartu zuen kultura jamiekana eta euskara egin zuen kulturen arteko... Normala da ere, azkenean ezin da gaur egun beti entzun dugun sarri-sarria entzutea txosnan, ez? Da pixkat moldatu eta beste batera egin. Zer egin dugu edo egin zuen Idoiak garaian, egin genuen elkarrekin Idoiak hartu zuen letra eta melodia, baina gure melodia, izen melodia da de unos gaiteros de Lerin, ez dakit ondo. Artajon edo Tasiok badaki hori da. Hartu genuen hori, hartu genuen Idoiak zuen letra eta esan genuen nola, alrege, dela jotzen dakigun gauzarik hoberena nik uste. Eskinez reggae. Hori da. Eta esan genuen, fup, mix, entzun genuen, superondo dago, aurrera, la fórmula. Hartu, elkartu, copy-paste, no? Como se dice? Jamaikarrek bezala, Jamaikarren reggae munduan, badira base batzuk, abeslari edo talde bat baino gehiago erabiltzen dutena, eta bakoitzak bere toke ematen dio. Hemen hori egin genuen, gaitak hartu, aizezketara pasa bihurtu, gurea egin, pixkat kopi, eta gero besteari, Idoiak eman zion xarma hori eta gero Eskinez reggaeak duen erritmoa, batzutan hori fusioekin gertatzen, ez dakizu ongi funtzionatuko duen ala ez, baina... Como el chorizo con nocilla. Hori da. Lo juntas eta batzui gustatzen zaio, beste batzui ez. Uste ona izango denik, baina... Hortxe dago. Baina oso ona dago. Txipiroiak bezala ere. Hemendik kanpo pentsatzen dutela ez dagoela ona, baina hortxe. Eta oso ona dago, Txipiroi generoa. Hori da. Begira, jasmatu zu genero berri bat. Estilo gehiago ere mailurik baneuka, hor pixket soul, nolabait ere zantzuak sumatzen dire, eta gero, adibez, Hilarria kantan, ez, hor hartu zuen Fermin Valentziaren Germani egindako kanta eder hori, eta bertsionatu zuen estilo partikular horretan, bikaina gainera. Ez dakit, zergatik erabaki izan duten, pixket Germanen irudi hau edo kanta hau berreskuratzea? Ustut, einhandi batean Antoniok ez, eragin izan duela, berak duelako materiala, diska, Fermin Valentziaren jarraitzaile sutsua da. Garateak ere aspalditik ezagutzen zuen, eta San Ferminetan aspaldi jo genuela eta pankarta eta guzti egin genuen Germanen omenez. Gero aldatu, Bilboko horrekin, atera da, rekopi batean reggaean jarra izenekoak, eta horrekin, eman genion kaina, eta azkenean gelditu ditzaigun oso polita, eta erabaki genuen ere,
diskan ateratzea. Dago beste diska batean, rekopilatorio batean, Regean Jarrai izenekoa, Bilboko Punch kolektiboak produzitutakoa eta Euskal Herriko talde askok parte hartzen dutena. Eta haien artean gu agertzen gara, Hilarria bestiarekin, eta berriz garatu genuen, eta esan genuen, superpolita gelditu da, aurrera. Eta oso polita gelditu denez, aurrera. Barrura. Aski ederra. Ez, nik uste, Bai. ez dago beste Bueno, azalpenik. beti pixket implikatzen zarete ere gauzetan, diez herri San Ferminetan ere, ez, grabatu zenuten kanta Bai. bat, arraun, beti, pixket, herri zahar edo hiri zahar zikin horretatik ere hurbil egoten zate, ez? Memoria dugu, eta badakigu nolakoak izan diren gure hasierak, nolakoak izan diren gure momentuak eta non gauden, eta nik uste hori oso garrantzitsua dela mundu guztia, osea, jakitea ze momentutan zauden, eta nondik atera zaren, osea, eske hori queda como muy popular decir eso, no? Baina, eta beti izan dugu kutsu hori super soziala, super gazte mugimendua, super oso garrantzitsua izan delako guretzat. Eta gauza horiek motibatzen zaituzte eta oso polita da holako gauzak egitea. Jendearekin hurbiltzea, pues hori lehen aipatutako hori jendea ezagutzea oso garrantzitsua dela eta haien ezagutzetik pues, sortzen dira hainbat ekimen, haietakoa, pues, herri San Ferminetakoa beste egitea edo. Bueno, hortxean beti zuen aletxoa jarriz beraz. Galdera motz bat inigo, olako kanta bat egiteak, ezakit, zenbat denbora eramaten aldu gutxi gora bera, arron diferentea da, segun... Herri San Ferminetako abestian... Zedeko zein kanta hauetako bat? Abesti bakoitza mundu bat. Argi eta garbi. Asko galdetzen digute, zein den ordena edo zein den nola ematen diozun hori, hit kategoria edo... Oso zaila da, eske denetarik izan dugu. Badira abestiak melodia datorkizuna lehenengo eta gero horri letra sartzearena, edo letra bat izan eta gero itxura eman behar diozula. Denbora desente, ze gero gainera, ez dakit, 10 gara, orduan bakoitzak, ez dakit, sekzioka elkartu hoi gara, eta itxura ematen diogu, pixkanaka. Hori izan da eskabidanen estrategia hasieratik. Haian entxegura batek ideia bat ekarri eta denon artean, bakoitza bere instrumentuarekin, abestia egituratzen joan. Ez dakit, azkeneko diskan bai egon direla bai bezik doiak eta lorenak ekarritako kantak ja, kontxo, bazeuden ja egituratuak eta ja ikusten zen nondik nora zijoan, baina beste batzuetan improvisaziotik hasita abestia sortzen da konturatu gabe. Eta hor geroz izaten da, ekartzen norbaitek ideia eta zu, probatzen duzu, zerbait ekarpenen bat egiten duzun edo... Eske, karo, abesti bakoitza dauzka bere nola hasi, nola sartzen zaren, estribiloarekin hasiko gara, estrofa, zenbat luzatuko dugu, zenbat buelta emango dizkiogu, gero melodia, bai ala ez, soloren bat, ez dakite, bateriak break bat egin den du, eske, 1000 gauza daude, 1000 detaile, orduan, karo, hori, diska guztiko, abesti guztiak osatzeko, denbora behar duzu, pila bat. Gozatzen da, prozesu horretan? Batzuek bai, beste batzuek ezain beste, no? Nik uste. Egunaren arabera. Claro. Eta gero ere daudela besteak ateratzen direla tita. Bai. Batzuk badazte rodau, bertzu batzuk igual... Argi dagoena da, presaka bazoaz eta estresatua hori dela okerrena. Zezuk ideia baduz eta egun honetarako abesti izan behar dut. Ez du funtzionatuko. Osea, hoberena da, lasai hartzea eta estresatu gabe, elkartzen joatea, guazen honi gaur zerbait egiten badugu, bikain, ez badugu ez ere egiten, bihar saiatuko gara. Eta eske musikan da subjektiboa eta unean unekoa ezin dela kontrolatu, hori ez da etxerako lan bat bezala egitea. Orain ingut, ordu erdian, ez. Agian 3 edo 4 ordu behar dituzu, elkarrekin, eta ez duzu ezer sortzen. Denbora geldituko banu jakingo nuke nor naizen, ez? Kanta batean erraten duzu bezala. Rigian ere bada estresa beraz batzuetan. Nahiz eta saiatzen zareten ez, hori pixketek. Badaude momentuak. Pila momentu. Bueno, eta beraz, orai, kontzertuan dana bat ematen, erraten zenuten bezala. Galdetu hor nintzuen ere bai, Iruñeko eszena musikala, loraldi batean dagoen, baina entzundutan dik nonbaitetik, zuek hau ez duzula erabat gola ikusten, ez? Hau da, agian dela orain, edabidek eta medioek hartu duten ere gako hau, baina, zuek aldarrikatzen duzu, hemen beti egon dela eszena bat. Bai, guztiz. Hori da
eman zaion bombo bat, zen atera ira bitalde eta dirudia hemen dena egin duela Hiroshima eta bum, ez da. Betidanik hemen egon da kriston kultura taldeak egiteko, taldeak musika sortzeko, kolektibizatzeko, bai ez soilik taldeak sortu egin dira milaka kolektibo. Zer gertatu da, orain, pues justo gaztean atera direla bitalde eta dirudi egon dela kriston boom bat. Eta ez da horrela. Zagoela deus eta orai derrepente... Gezurra da. Bueno, nire ustez behintzat. Osea, bai egia dela beste hainbat taldek pixkat gehiago burua gehiago erakutsi dutela euskal edo euskal estena nazionalean, baina horrek ez du esan nahi lehendik ez egotea ezer. Eta hemen beti egona da, edo nire ustez behintzat, egona da kriston kultura eta kriston afizioa taldeak egiteko, eta talde asko egon dira Nafarroan eta Iruñan musika sortzen zutenak, baina dirudi, lehen esatendakoa, orain izan dela hasiera. Pero vamos, ni nago guztiz kontra. Bai egia dela, hainbat taldeek, bai orain hasi direla, eskoria betikoa hasten zara irrati batzuetan sonatzen, ez? Eta dirudi orain berria zarela, ez? Osea, azkenan zuk talde bat ezagutzen duzunean orain, zuretzat berria da, baina gian talde horrek 10 urte daramazki musika egiten, hori da gertatu dena nik uste. Azkenan, fenomen handiena izan da Chill Mafiarena, ez? Eta Chill Mafiako kideek, Beñatek adibidez daramazki, urte pila bat jotzen beste talde batzuetan eta inork ez zuen bere buruaz ezer jakiten. Eta errepende Chill Mafia iritsi eta zer berria da, ez Beñatek berdina egiten zuen, ez estilo berdina, baina musika egiten zuen duela 6 urte eta inork ez zuen ezagutzen. Esket oraingo dinamikak ere zola trending topikara. Karo, hori da, eta sare sozialak. Manipulazio mediatikoa salatu nahi duzu. Hori da. Dena, todo está manipulado, nos engaña. Nos engaña, kega. Pues, ere ongi dagoela, ez? Baten bestean, publizitatea da eta Iruña hiriarentzako publizitatea da. Baina publicidad engañosa zen lehendik ja zegoen zer, así que investiguen más. Eta ez da soilik hemen Iruñan sumatzen dugun zerbait, igual Bizkaian baditugu lagunak eta komentatzen digutenean kartela erakutsi eta kartelan agertzen diren talde gehientsuak edo desente nafarrak dira. Eta haiek galdetzen digute gure, zer duzu Iruñan, zer gertatzen? Osea, ez da guri harritzen gaituen zerbait baizik eta kanpoan ere haiek kontziente dira, Igual gehiago da Euskal Herria konturatu dela Iruña existitzen dela bapatean. Hiriburua izan da. Hiriburua izan da. Hiri zahar zegin hori, hor ere existitzen da. Inigo, non ikusten alzaituzte orain abuztu bukaera honetan? Oraintxe dugu, azkeneko kontzertu asteburu honetan, Bilbon, aste nagusian. Eta horrekin ja, amaitutzat... Iraian zer joko dugu ere. Udako temporada hortxe, baina iraian badira konfirmatuak. Pare bat. Bai. Oraindik bat ezin dugu esan, beste Aldeitzan joko dugu. Iraiaren 3an, eta gero urrian pare bat ere, eta geldiune txiki bat eginen dugu. Pixkat indarra hartzeko. Oskar Biren azken alea ere ateratzea dago, hori pila bat proiektu. Azkenean, Eskabidean izenen, Oskar Biren izenen, hainbat izenetan, pila bat gauzetan involukratzen gara edo sartzen gara. Eta lan pila bat dago egiteko eta denbora, gutxi. Mundu guztiak bezala, 24 ordu egunean, ez? Baina, bai, oso hori gelditu behar dugu pixka bat, jotzeak nahiko nekatzen du eta merezi dugu, no? Ez da txeen alditxoa. Hortxe Niko Leonardo eta Inigo Martinez, trompeta, saxoa, Eskabidanekoa, espero dugu aizerik gabe ez gelditzea, behintzat, hainbertze proiekturekin, Eskabidanen hiri zaharzikin zede horren berri aritu gara, eta haitu duzen bezala abuztuak abaian, iraian egonen da aukera gozatzeko, gainera zuzeneko arras ona da, ez gara horretaz aritu, baina beti azpimarratzen den zerbait da ez, 10 pertsona hor eszenatokian agertzea, eta beraz merezi du joatea ikustera zede bikain horretaz. Niko, Inigo, mil esker gaur gurean egotegatik, eta zure dugu ongi segitzea zuen proiektu guzti horiekin. Hala gu ere.
Hauxen izan da dena gaurkoz, asteazken honetan magazinean, bukatzeko, hain zuzen ere, Eskabideanen, azken CD horretako Gure Unea, bideoklip eta kantarekin utziko zaituztegu. Zainduz gero elkar Gure etorkizunean izanen garen horientzat Izan bidez, bide osoan sorturiko oroitzak Zin egiten diot bihotzez neure buruari Urten joanarekin aldatuko naizela Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.